Pobrezia gero eta edatuagoa Ipar Euskal Herrian, Sokorri Katolikoak gero eta lan gehiago du. Mauleko ospitalean zuzendari berria, pauerekin lotua beti, batzuek Baionarekin lotzea galdetzen dute. Eta kasu, egazkinaz bidaiatu behar baduzuen, greba dela eta aireportuetan zonbaitek aldi bertan behera utzi dituzte Miarritzen, igandeuntan eta astelenian. Arratsaldeon azkainetik ikusten duzuen, beti eskoin eta ezker ibiltzen garela hemen, erreportaiak aktualitatea aipatzeko, ongi etorri deneri. Sekur Katolik edo laguntza katolikoak pobreziaren gaineko 2022ko datuak argitaratu ditu, eta Ipar Euskal Herrian une augmentation du nombre de ménages que nous avons aidés. Lagundu ditugun etxeen kopurua emendatu da, ia 1000 etxe lagundu ditugu, 80.000 euro ingururekin. Alegia, aurreko urtean baino 130 gehiago. Un distinguo intéressant à noter entre le Pays Basque intérieur et la côte basque. Bestalde, harreraguneetan apaldu egin da jende kopurua, naiz eta kostaldea eta barnealdearen artean errealitatea guztiz ezberdina den. Kostaldean bereziki Baionan, gosaria hartzen duten pertsonen kopurua kezkagarria da. Izan ere, 9 urtean, urteko 10.000 gosaritik 19.000 gosarira pasa gara. 19.000 petits déjeuners servis. C'est plus 9.000 petits déjeuners. Ehundik, laurogeita zazpi jende gizonezko eta 13 bat emazteki. Hemengo klientela eman dezagun legalitatez kanpoko jendea baita eta lanaz kanpoko jendea da. Prekaritate osoan bizi direnak. Pobrezia edatuz doala azpimarratu dute eta gehien bat bakarrik bizi diren pertsonak pairatzen dutela nabarmendu dute. Horietako bat da 52 urteko François Baionarra. Rupture, deuil... Banaketaren ostean dolua eta arazo ekonomikoak iritsi ziren, eta ezin izan nion alokairuari eutsi, eta kalean amaitu nuen. Gainera, emazte modura gutxiago irabazen dugu eta ni bakarrik negoen, eta kalean amaitu nuen. Edozein moduz, karitatetik haratago, erakundeen aldetik ere gabeziak daudela uste dute. Revalorisons les minima sociaux. Igo ditzagun gutxieneko gizarte laguntzak, eta utz diezaiegun elkarteei beren lana egiten. Elkarteak ez gaude baxuegia den laguntza sozialaren ondorioak leuntzeko. De minima sociaux beaucoup trop insuffisant. Baina argi dago, zoritxarrez, denen indarra beharko dela, prekaritaterantz garamatzan errealitate honi aurre egiteko. Mauleko ospitaleak zuzendari berria aukeratu berri du. Apirilaren 2an Paueko ospitalearekin zuzendaritza partekatua adostu ostean iritsi da hau. Ça tarde un peu, mais ça y est, on a un directeur qui va être présent ici. Denbora apur bat hartu du, baina azkenean badugu zuzendaria. Astean 6 egunez bertan egongo da eta hau berri ona da guretzat. Gurea bezalako eskualde txiki batean funtsezkoa den zerbitzu hau bermatu da. Indispensable à notre petite région. Mauleko ospitaleak zailtasun ekonomikoak izan ditu 2013tik, eta 2021ko martxoan Oloroeko ospitalarekin zuen zuzendaritza partekatua haustea erabaki zuen Zuberoako hiriburuko erietxeko batzorde ikuskatzaileak, besteak beste bertan egin nahi ziren berritze lanak tarteko. À la recherche de financement pour donc améliorer cet outil. Hobetze lanak egiteko finanziazio bila hasi ginenean 2 milioi inguruko zorra genuen, eta horrek oztopoak sortzen zituen. Azkenean eskualdeko osasun agentziak esku bat bota eta zorra ordaindu digu, baita soldatak ere. Eta orain aurrera jarraitzeko aukera du. Akordioa Paueko ospitalearekin egin bada ere, egon dira hautetsi eta profesionalak ere, Baionako eta Donapaleoko ospitalera gerturatzeko aukera ikertzeko eskatu dutenak, bereziki EH Baiko kideak, eta irailean mahai inguru bat ere egin zuten aukera honen gainean. Erretzen hauela diot ez delako funtsezko eztabaida, orain lehentasuna ospitalaren etorkizuna da. Aurrera begira Baionako ospitalera batu gaitezkela, zergaitik ez. Baina azaroaren 2an zuzendari berri bat aukeratu dugu eta ez da ongi etorririk hoberena beste proiektu batekin erantzutea. Uste dut, eta agian trompatzen naiz, honen atzetik politikarien politikak daudela. Peut-être je me trompe,
que derrière il y a un peu de politique politicienne. Zuzendari berriak bere aldetik, Le but est de développer la structure. helburua erietxea garatzen jarraitzea dela dio profesionalen eskutik, eta egoera zailak itolarria sorba dezake ere, lanpostu eta zerbitzuaren kalitatea ez dagoela ezbaian azpimarratu. Certaine angoisse de la part du personnel, ça c'est... Euskararen urtaroa azaroaren 17tik abenduaren batera euskarazko 100 ekitalditan parte hartzeko gomita martxan daia da. 2 urte guziz, udazkenean antolaturik hitzordu parte hartzailea da euskararen urtaroa. Euskal Elkargoak, herriko etxeak, eragile pribatuak eta elkarteak euskarazko ezoiko hitzorduak proposatzen dituzte lurralde osoan, euskaraz hitz egiteko eremuak sortu eta egonkortzeko xedez. Mintzaldiak, ikusgarriak, tailerrak, bisitak gidatuak eta bar luze bat. Tartean, Zibur Unerraterako azaroaren 23an, arratsaldeko 7etan bertsolaritzaren historiaz eta emazteek disiplina honetan duten lekuaz, hitzaldia Miren Artetxe eta Amets Arzailuz bertsolarien eta Marka Berra grafistaren eskutik. Baita Erromako Zubia itzuli konpainiaren eskutik Baionan eta Urruñan. Erromako Zubia ipuin musikatu bada Maia Luzi musikariak eta Maris Urrutia antzerkilariak kondatzen dizkigute ezti eta bere lagun berrien abenturak. Bista eder liburuaz mintzaldia, Pontx Paiazoaren ikusgarri berria, Hondamendia antzerkia, irrati tailerrak, estel formakuntzak, transmisioa olentzeroren inguruko dokumentala, mintza praktikak, euskara iniziazioak eta bar luze bat, elkargoaren webgunean 100 ekitaldien inguruko xehetasunak aurki daitezke. Eta ostiralero bezala asteburuko planak aurkeztuko dizkizuegu jarraian, eta asteburua mugitua dator. Lehen hitzordua Luson egingo dugu nerearekin. Bai, gaur bertan, Arrixuri dantzan festivala antolatu dute Luson, iparraldeko dantzarien biltzarrak antolatuta, eta beraz 3 egunez, 4 dantza taldea arituko dira lehen hitzorduak gaur gauean, 8 Lusoko Polliki taldearen ikuskizuna eta Azparneko Elgar Oinka taldearen EO ikuskizuna. Bihar, larunbata arratsaldeko 8etan ikusgarria, Arbona eta Etzeko Primadera taldearen eskutik, eta amaitzeko igandean arratsaldeko 5etan so egin ikusgarria Zarena Zarelako taldearen eskutik dantzan beraz, asteburu hontan Luson. Eta Maulen ere plan ederra izango dute asteburu honetarako, Berritz elkarteak Berritzaren besta antolatu du gaur eta bihar, asteko gaur arratsaldean antzerkia izango dute, Gazte Barkoxtarren eskutik, Ulua Zopan antzerkia, eta bihar aldiz dantza anitz. Goizean musikatza tailerra izango da, musika, dantza eta kantorean hasiko dituena, bazkaria gero, eta ondotik gaualdi luzea, txingilika dantza taldeak azken txinka eskainiko du, joatera behartu gaituzte kasik. Merci de Jean, Zitaie. Eta gero kontzertua Katzar Bale, Andoni Ellokiegi, Janus Lester, eta bukatzeko DJ Uzkulu Zandia. Horixe beraz plana Zuberoko hiriburutik asteburu mugitu honetan. Eta Aitorrek ere bertso aipatu beharko digu, ezta? Bai, iritsi, bai zaigu Aitor azkenen finala. Bueno, ez, guk ez dugu bertsotan egingo, hori bertsolari utziko diegu, Xilabako finala jokatuko gai da, bihar larun batean, Aierran, arratsaldeko 5 baina aurretik 12 bazkaria izango dute, girotzen joatzeko bertsozaleek. Esan dugu guk ez dugula bertsotan egingo, baina gogoratu Xilaba, taldekako Xilaba egiten dela, nolabait, oholtzan edo jendaurrean kantatzeko ohitura edo ausardia ez duten jende hori, nolabait, lehen aldiz jendaurrera eta oholtzara eramateko, eta hori egin dute aurten ere gogoratu, irailaren 22an Ozazen hasi zela txapelketa eta esan bezala bihar bukatuko dela Aierran, Baxena Farroa, Lapurdi eta Xiberoko bertsolariak aritu dira kantuan aurten ere, 39 parte hartzaile orotara eta 9 taldetan banatuta aritu dira aurten. Eta finalera, batetik Muntxikoak, Irati Alkantaria, Aize Lekuona, Ibai Lekuona eta Miren Artetxe, eta bestetik, hauen aurrean, Azparke, Irantzu Idoate, Naia Sasko eta Hortzi Idoate izango ditugu, bertxotan aurrez aurre esan bezala, 12etan bazkaria eta 5etan finala, baina hori Aierran Beskoitzen ere badugu hitzordua ala ere, oso gertu, bertatik, Aierratik oso gertu, bertako ikastolak eta baita Euskal Herriko ikastolen elkartean manifestazioa deitu bai dute bertako ikastolaren aldea, beraz, Euskaltzale eta bertsozale zareten entzatere, bertara joateko gomitea Aitor. Bariegu ostiral honetan kontatzeko genizkizuenak, igandean itzuliko gara, goizeko 9 inguru horretan, astekariarekin, eta saio bukatzeko bertxotan egingo dugu, Xilabaren irudi hauekin. Asteburu goxoa pasa!
Partida honen zain pasa dugu hainbeste denbora, ongi etorri guziei bertxoli estadiora. Zuek etorri zarete urruinetik ona, guk etxean jokatzen dugu eta dugu leku ona. Haize dugu aurrelari ibai defentsa bikaina, ta miren alturagatik jarri dugu atezaina. Zelaiondara egiteko berriz bisita, hobe etorrik askoak ongi jantzita, baloi hauek egan egiten dute kasko gabe, mina eginen luke, zelaiondara egiteko berriz bisita, hobe etorri bertsoak ongi kasita. Beti izango zarete mutiko MPkoak, gu profesionalak gara zuek eglantenekoak. Maite dugu jokatzea partida orekatuak, beraz izanen ditugu gure zangoak lotuak. Naiz orekatzen saiatu honek erraza dirudi, guri markatu golbakotz guk sartuko ditugu bi. Zelaiondara egiteko berriz bisita, hobe ekarrik askoak ongi jantzita, baloi hauek egan egiten dute kasko gabe, mina eginen luke, zelaiondara egiteko berriz bisita, hobe ekarri bertsoak ongi kasita. Ta ez baduzue aski izan, urrengoan irati egongo da.